Begur proiektua. Bioekonomia. Baso bioekonomia zirkularraren helburu nagusia, azkunde ekonomikoaren eta baliabideen neurrigabeko kontsumoaren arteko lotura etetea da. Egurraren erabilera optimizatuaz eta baliokatean zea sortzen diren azpiproduktu eta hondakinak berraprobetxatuaz. Proiektuaren aurkezpena. Gauzatutako proiektu pilotu honen helburu nagusia, egurraren industriako azpiproduktuen balioa nabarmentzea izan da. Honetarako, egurra eta plastikoa nahastuaz material berriak lortzea posible dela eta elementu berriak sortzeko lehengai gisa balio dutela ere erakutsi da. Egurra, tokiko material naturala, berriztagarria eta jasangarria dela kontutan hartuta, gure lurraldearentzat aukera aparta da, bai ekonomikoki, sozialki eta ingurumenarekiko, eta gainera, enpresarentzat negozio aukera berria pizten duen aukera. Lana, egurraren bigarren transformazioan espezializatutako enpresak enkofratze prozesurako produktuak eskaintzen ditu. Adibidez, hiru geruza dituen enkofratu taulak sortzen ditu, non egur kantitate handia erabiltzen den. Taula hauen fabrikazio prozesuan egur hautsu gari sortzen da. Gaur egun, siloan bildu eta ondoren berogailuentzako peietak egiten dituzte beraien instalazioetan. Aldiz, zerrautza hau balio handiagoko produktu batean bihurtu daiteke, material berriak sortzeko teknologia berritzaileak erabiliaz. Konpositeen fabrikazio prozesua teknaliak optimizatu du bere instalazioetan. Jasotako zerrautza lehenik eta behin baetu egiten da, ondorengo prozesurako egokia den tamaina aukeratu ahal izateko. Ondoren, lehortzea ezinbestekoa da laginaren hezetasun egokia lortzeraino. Nahasketa prozesuarekin hasi aurretik, prozesuaren parametro egokiak identifikatzea ere beharrezkoa da. Ondoren urratsak, egurra plastikoarekin nahastean datza, nahasketa homogeneo bat lortu ahal izateko. Laborategian, estruzio bidez nahasketa honen aria sortzen da, eta ondoren, ari hau oztu eta txikitu egiten da grantza lortu arte. Azkenik, grantza formulatuaz probetak ekoizten dira eta entxegu mekanikoen bitartez, zerbitzuan izango dituen propietate mekanikoak bermatuko dira. Behin, prozesaketaren baldintza egokiak finkatuta, industria mailako altzari fabrikazioaren demostrazioarekin has gaitezke. Fabrikazio industriala ergoa enpresan gauzatzen da, eta fase hau lanaren zerrautza iristearekin batera hasten da. Lehen pausoa, prozesaketaren aurretik, zerrautza eta birziklatutako plastikoa prozesurako egokitzea da. Ondoren, bi lehengai hauek elkar batzen dira, compound izena ematen zaion nahasketa homogeneoa lortzeko. Compound hau, estruzio bidez, egurrez eta plastikoz osatutako profilak fabrikatzeko erabiltzen da. Profil hauek behar den luzeran mozten dira. Momentu hontan, profilak prest daude azkeneko urratsari ekiteko. Azken fasea, lurkoi enpresan burutzen da, prestatutako profilak jaso eta gero. Etapa hontan, garrantzitsua da hiri altzariak bete beharreko baldintzak kontuan hartzen duen diseinu egokia egitea. Horretarako, ordenagailuz egindako altzariaren diseinua hartzen da abia puntu bezala. Ondoren, aukeratutako elementuaren muntaia hasten da. Kasu hontan, birziklatze irla bat aukeratu delarik. Zerrautzez osatutako profilak mekanikoki finkatuaz burutzen da muntaia. Amaitzeko, irla eutxiko duen oholtza eraikitzeko ere erabiltzen dira ekoiztutako profilak. Begur, egurraren transformazio industriako azpiproduktuen balio handitz alternatiba bideragarrien garapen proiektua, hiri altzari elementuetan eraldatuz.